liberté, régime de liberté de vie dans lequel nous sommes habitués à vivre, a un coût. Et parfois, quand il faut le défendre, peut supposer des sacrifices, en tout cas d'aller au bout de certaines batailles à mener. Batzuk, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroko zenbait persona osnarketa kolektibo bat iten hasi ginen, ez? Ekezkatuik gaur egungo krisieko sozialakin. Eta bueno, ba, horren ondotik manifestu bat sortu ginuen, eragile diferentekin egon ginen, eta poliki-poliki saretu zan gara, eta batzarrereki batzuk ere antolatu dire azken urte honetan zehar. Eta hortik ba, talde motor bat sortu zen, eta bueno, ba, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroko persona diferenteak saretzeko, ba, erabaki ginuen importantea izanen zela edo positiboa izanen zela halako ekotopaketa batzuk antolatzeaz. Eta bueno, batez ere topaketa hauek antolatutugu bi galderei baino bi puntu inguruan, ez? Lehenbizikoa izanen zen gaur egungo krisiko soziala erdigunera ekarri, horren inguruan formatu eta osnartzeko, eta horren arire, ba, enbeste talier, solasaldi eta mobilizazioa antolatutugu. Eta bigarren puntua izanen litzeke, galdera bati erantzuteko batez ere. Ja, beharrezko ote den, tresna berri bat, Ego Euskal Herriko ekologismoa saretzeko, mugitzeko edo batzeko, ez? Kezka areagotzen ari dela, ez? Gero eta hurbilago ikusten ditugu krisi ekosozial honek dituen ondorioak, ez? Ja, uda honetan segurako bero boladak, suteak, idorteak eta horrek uzten dituen ondorioak, ez? Orain ere energia krisiarekin, ba, berdin, ez? Negu gogorra izanen dela badirudi eta batez ere, ba jende bat, ez? Justo vulnerableenak direna, ba, kalte okerragoak jasango dituzte. Hau dena ikusten dugu, mino, bertze aldean, ez, oraindik instituzioak, enpresak, ez, benetan boterea duten horiek gauzak aldatzeko, ba, berdin jarraitzen dute, ez. Orduan arazoaren handia ikusirik eta zein aldaketa gutxi dagoen, ba, normala punto bateraino gai hauekin kezkatuta gaudenok, ba, holako ansietate bat nabaritzen. Eta bueno, azken finean ba, hori kanalizatzeko, ez, inmobilismoan ez erortzeko, ez, honen arazo bat bada ba, pentsatzea egoerari bueltea zintzaiola eman, eta horrek ba, gure etxeetan geldirik egotea bera hartzea, ez, ba, hori ere ez, buelta emateko asmoz badatoz ekotopaketa hauek, ez, elkartzeko, solasteko, kezkak partekatu eta hemendik antzinara egin daitekena hausnartzeko. Ce que nous sommes en train de vivre est plutôt de l'ordre d'une grande bascule ou d'un grand bouleversement. D'abord parce que nous vivons, et cela pas simplement depuis cet été, ces dernières années, au fond, la fin de ce qui pouvait apparaître comme une abondance. Notre liberté, le régime de liberté de vie dans lequel nous nous sommes habitués à vivre, a un coût. Et parfois, quand il faut le défendre, peut supposer des sacrifices, en tout cas d'aller au bout de certaines batailles à mener. Ikusten ari gara ekologistak eta zientzialariak aspaldindanik aipatzen ari diren krisi honen eragin nabarmenenak, ez? Badirudi negu gogorra etorriko dela, batez ere energia krisiari lotuta, baino hau ez da berria, ez? Hau gertatuko zela bagenekien. Okerrena da orain erraten egutela oparotasunaren garaia bukatuko dela, baina oparotasunaren garaian horrentzat, ez? Izan ere badira batzuk inoiz ez dutenak oparotasun hori bizi edo alde okerrena biziko duenak, baina nork, guztiok segura aski aldaketa klimatiko eta krisi energetikoaren ondorioak ez ditugula berdin biziko, ez? Zentzu honetan
ba, herritarrak eta mundu ekologistatik argi izan behar dugu zein diren bizigun krisiko sozial honeri buelta emateko benetazko irtenbideak, ez? Ezin dugu berriz ere jo gasa erretzera, nuklearrak irekitzera edo olako irtenbide faltsuetara denen ongizate suposatu batengatik, ez? Azkenean denek badakigu hauek irtenbide faltsuak direla, larrialdi klimatikoa areagotzen dutela, bazterkeria soziala areagotzen dutela, pobrezia energetikoa eta olako arazoak, beraz, adi egon behar dugu, alternatibak erakutsi behar ditugu eta batez ere agintariek edo politikariek proposatzen ari diren irtenbide faltsu hauei kontra egin. Ba, nik uste topaketa hauetan krisiko sozialen abaniko zabal bat hartuko dugula, ez? Ba, mai inguru diferentek egonen dire, Jai Horrero bezalako pertsona ezagunekin hasite, baina baita ere ba, Euskal Herriko mugimendu diferentetako militanteak, larun batean ja sartuko gineke goizian ekofeminismoan inguruko mai inguru bet, bizitzaren garestitzai buruz, Bilboko mugimenduei buruzko mai inguru bet ere bai, Bazkari herrikoia ere bai, eta gero ondotik, atxaldean, krisiko sozialaren aitzinean nola antolatu, zer nolako transizio ekologikoa nahi dugun Euskal Herrian, azpiegitura handiak, energiai buruzko eztabaida eta mai inguru ere bai, krisi klimatikoai buruzko eztabaidak, biodibertsitateak, dokumentalak, gazteon etorkizuna. Eta bueno, igendean ja akitzeko gehien bat zentratuko gara batzar bat izanen da, non eztabaidatuko dugun, nola heldu krisiko sozialari Euskal Herritik, ez? Eta bueno, pixke bat, ba, lehen aipatu dutan, bigarren galdera horri erantzuteko. Eta gero zer. Eta ondotik, ba, topaketak akituko dugu mobilizazio batekin, eta hoxen, ba, aipatu Portugaleten izaren dielako topaketak, Sastraka gaztetxean inguruan, batez ere, eta aisialdiko tarteak, bertsoafaria eta kontzertuak izanen direla Merkatu izeneko gune autogestionatuan.